Kaixo, atxaldeon, Joseba naiz, ere gana ero iritsi da etxetik ankurruzka bertxo ekimenaren lekukoa, Jon Aztiria laguna bidalita, eta bueno, bera jarritako puntuari horrela erantzungo diot. Klase virtualekin moldatzen altzera, hemen nabil bueltaka youtuber antzera, soinketako saioak etxetik etxera, baloirik ezin pasa, ezin irten kalera, eskolako patioa gugabez da bera, eskolako patioa gugabez da bera. Ta bueno, ni lekukoa konfinamendua ni bezala erbestean pasatza tokatu zaion lagun bati bidaliko diot, Jokin Zaldua kuadriako lagunari. Eta, bueno, zure puntua horrela dio. Noiz juteko azera, etxera, bisitan. Bueno, besarka destu badan hoi, eta onto segi. Aio.